Hainitzek ez dute ahantzi bere kristalezko ahotsa. Estitzu Euskal Herriak ezagutu duen kantari handienetarikoa izan da. Frank Dolozor kazetariak bere ezoiko ibilbidea agerian ezagitu dokumental batean, filma lehen aldikotz frantsesez aurkeztuko du ostegununtan, beskoitzeko erresinula omentzeko. Do re mi fa sol la si do ekiten altzuen 6 aldiz, beraz apala si eta biziki goitigan eta gero nota hori atxikitzen zuen denbora luzean, eta hori harrigarria zen eta timbre berezia zuen eta jendea ukitu zuen, bihotzean sartu zen eta hor gelditu da ez ditxo. Elle a apporté ses lettres de noblesse à toute la musique basque. Zer ikusi du gitarra horrek? Filman, hainbat lekukotasun duela 30 urte goizegi zendu zen artistaz. Elle avait son caractère aussi, cachou. Emazte bat bakarrik gitar batekin eskuaraz kantatzen, hori ezen sekulan ikusita zenbait kontzertutan hemen berian barnek aldean gertatu zen, haurtxoa askan kantatzea, goxo-goxo, eta gero batean labamba. Jendea ahitzen zen. Estitzu filma bihar erakutsia izanen da Senpereko lajeko gelan ahatzeko 7 erditan sartzea urririk.